Hori amaikaku eta bagu, ja pentsete genduleko amaikako ona zala eta bueno, konfiantza guzti aukeu, atate gendu gentiaz, ez? Gero gizia partidu jundan modun eta irabazitxe eta zelan izendan dana, horrek balixotzu bai, horrek jenti konfiantza gaixi aukideixen, danak preste goti bai, entrenamendutako, danako, eta azken nik uste taldik urten dagoela irabazte, baina ez dugu zein zei kanbixo pentsetan jenti posaua egon edo ez, batez bepe eta gori amaikaku, pentsete genduleko gaur hoxizala eta bizana. Izenlik ez, baki guzasuna bezala aurkari erreza ez, eta zian ikuste partidu berdin dute gondala, bai izenlik hori bildurroi ez, gora jun eta balengunin pasau zana, eta bueno, nik uste goletik aurrera ja soltau igazela, lehenko zatiko amaieri behona izen dela, eta bigar zatizien gauzak arpiz urte askuz bai, bigarren golaz eta espulsinez, da hortik aurrera barrezau izen dana. Bueno, lehen zaten moen, ezkenin nik uste gaur egongo futbolen importanti dela eta gaur hiru gol egin duguz eta horrek balixizko partidu irabazteko, ez? Horrek ez da izan egingo aztin izer diferentek egin dugunik, ez? Baina, bueno, ulertzen dugu importanti dela, Almerian kontra lehenko gola alboko sake baten izan, landuteko jokaldi baten, eta, bueno, bakigu futbolen gauza barren dute dauzela eta tolako gauza importantzen dixe daukela. Ez dakit seriotasun izin zan, ez? Baina azkenin aurkaritxe baino bi zarile ikustezunin edo demostretezunin gatsa da igual beste gauza batzuk eukitzi, ez? Eta gaur nik uste eurek gisa bat gitxia zegoezela, baina nik uste partioan gestio nahi zen dela, defensiboki ondo onga eta erasun beti nahi zen dugu geixa, ez? Eta nik uste Almerian kontra pixkat falta izagakun hori amaieran, eta gaur onartuta hamarren kontra izen dela, baina nik uste hobeto ondala taldi zentzu horretan. Bueno, nik uste partio politxea lagutzako, etxin jokatzen dugu, hangu, bizi zen gendun, eta oin etxeku toketen da, eta nik uste taldi momentu honin dauela eta eurekin konpetitzeko mogon gauzela, eta nahi duguna partidon batein eta irabazi ben kontra.